Bigarren bidalketarekin arituko gara. Bigarren bidalketa honek bi atasa ditu. Bia eta bibe. Gure kasuan, nortasun digitala zer den eta nola eraikitzen den ikasiko dugu. Interneten partekatzen dugun informazioak duen eraginaz hausnartu. Eta gure datu pertsonalak babesteko neurri garrantzitsuenak zeintzuk diren aztertuko ditugu. Horretaz gain, guretzat jarduera horien helburu nagusia da ingurune digitalarekin ohitzea eta ingurunean proiektuak egiteko eta aurkezteko kontrolatu behar diren tresnak eta aplikazioak erabiltzea. Hau, osatzeko, bi eduki digital sortu ditugu, eta lehena, oinarrizko ezagutzak lantzeko erabiliko dugu, eta kaso honetan, geniali bat prestatu dugu, dagoena, vale. Hemen ikusten da nola ariketa batzuk prestatu dugun, horrelako, identitate digitala eraikitzeko hiru ariketa, eta bigarren ariketan bideo bat osatu behar dabe. Gero, baliabide batzuk ere jarri dugu, ariketa horiek burutzeko. Hemen, emoten badadugu, jo gara lehenengoko egin barrera. Zer dakigu identitate digitalari buruz, hau da landu behar duten gaia, 3 bideo dauzkate horretarako, eta gategi bat osatu beharko dabe. Gero, bigarren egin beharrean, interneten eta sare sozialen arriskuak aztertu beharko dituzte. Kaso honetan, bideo bat egin behar da, grabatu beharko dute, aplikazio desberdinekin. Aplikazio bat aukeratu beharko da. Loom, Movie Maker, Wondershare, ero nedabena. Bideo honetan, talde bakoitzak, taldeka lan egiten dugu, bere bideo propioa grabatuko du, eta hemen, internetek daukadan arriskuren bat deskribatu eta buruz hitz egin beharko dabe. Hirugarren egin beharrean, identitate digitala eraikitzen, ego surfina aztertu eta handu beharko dute. Honetaz gain, beste atasa bat daukagu bibe, eta hemen ezagutzak sakontzeko beste eduki digital bat sortu dugu. Kasu honetan, sortu dugu kanbarekin. Eta, jango gara, handitu dugu. Kasu honetan, sakontzeko, tresna batzuk baliabide bezala eta nola funtzionatzen da ben, jarri dugu hemen baliabide gehigarri bezala, adibidez, bai aurkezpenak egiteko Prezi, Canva, Geniali, beste daben aplikazioak erabiliko dute, guk Prezi Canva Prezi Canva esan dotzagu ongoan erabiltzeko, eta hor, baliabide bezala, bideoa o tutorialak jarri ditugu. Gero, txostenak egiteko, Word aplikazioa erabiliko da, mekanografiako arauak erabiliz, testuen eta izenburuetan letrak bereiztu, margina justifikatu, txostenak entregatzean goiburuan erronkaren izena eta partaideena jarri behar dabe, oinan horriaren zenbakia, Gmail erabiliko da txostena egin bitartean materiala taldekideekin Drive bitartez konparitu alizateko, Google Calendar Trello erabili dezakete, egun bakoitzan zer egin behar den eta noiz entregatu behar den, zehazteko. Eta hau izan da dena.